Leire, emakume nekazarien inguruko gogoeta berrikusketa bat, ezta? Gaur egungo begietatik eta purtsuet gaur egungo kodeetatik. Bai, esan daiteke. Gehien bat, orain arte agian begiratu ere egin ez dugun eremua delako, ez? Orduan, bai, berrikusketa, ikusketa ez dakit. Bueno, tituluan, lur gainean, itzal azpian, lur gainean dauden emakume horiek hartuko ditugu, ikergai moduan, euren testigantzak izango dira, datu asko egongo da, aurreko ikerketa batzuk ere erabiliko dituzu, zure kontakizuna egiteko. Itzal azpian argitu behar da, ezta? Ikusten ez dena, ez da existitzen. Bai, holanda, esaten da, ez? Hitza ez dekona ero, izena ez dekona ez dela existitzen, eta ni pentsatzen hori, ikusten ez dena ez dela existitzen, da, bueno, beti goi esor geruzak gehitzen ikusezintasun horri buelta emateko. Noiz hurbiltzen zara, gaira, Leire? Bide luze samarra edo da, azkenean, hau, ni hemendik nator, hemendik eta beste horrelako Maiabieko etxe batetik, Eta orduan, bueno, haurtzaroan, goratzen naiz, larun batetan hemen, eta igandetan han, eta udetan ere, eta beti, ezagit, atmosfera horretan, ez? Baina, guztiz, nik esaten dut, erlako txubaskero bat izango banu bezala. Ezagutza guzti hori, modu inkontziente baten edo, bazen, niretzako izango ez balitz bezala, atzean usteko zerbait balitz bezala edo, nik behintzat horrela jaso nuen. Eta modu inkontzientean, ez esplizitua, Eta orduan, adibidez, ni hona etortzen nintzen, liburu batekin eta txapel batekin, eta denak mugimenduan zeuden, eta ez nintzen interpelatua sentitzen. Orduan, gero ikasketak egin nituen, arkitektura ikasketak, kanpora joan nintzen, kanpoan piztu zitzaidan nondik natorrenarekiko, ez? Han bai hizkuntza, bai Eslovenian egon nintzen, eta oso antzeko kontu asko ditu. Eta orduan hori, bueltan baserriaren inguruko hautazko bat hartu nuen. Eta horri izan zen, zer dau hemen? Hori izango zen lehengo klika. Eta gero ja, maila profesionalan egin dut bueltarako bidea. Gizarten dauden ezberdintasun horiek, gizon eta emakumeen artien, bazkanen kategoria politiko moduen, esan da, gizon izatiek zer suposatzen duen, emakume izatiek zer suposatzen duen, gizarten eta sozializazioen eta bar, oso sektore maskulinizatua dela baserria konturatzen zara, eta gizartan dauden ezberdintasunak agian beste era batera edo sakonago ikusten direla landa eremuan? Nik hor baditu nire zalantzak, Uste dute hor badagoela baita... igual pixkat piztinara salto egingo dut, baina... Hor badago geruza bat, Nola herriguna baden aurrerapena eta guzti hori talanda eremua atzan gelditzen dena, eta oso hausnarketa interesgarria litzateke baita, ez dakit, goi-mailako zientzia munduan, edo enpresa zuzendarien artean, eta zer nolako harremanak ematen diren, Agian gauza askotan ez lirateke hain urrun egongo bata bestearen gandik. Eta pixkat, liburuaren helburuetako bat hori da, Esatea nola nekazari emakumeak, emakume izatearren sistema honetan partekatzen dituzten gainerako arloetako emakumeen marko berdina, eta gero badaude hor berezitasun batzuk, elikagaiak sortzagaitik. Azkenean, sistema kapitalista honetan, gaur egun globalizazioak eta da ez dauka balorerik, eta bestalde batetik landatarri izateagaitik. Gure begirada oso urbana delako. Menpekotasun horiek, azken aldian, mai gainean jartzen ari garenak, menpekotasunak ezberdinak izan daitezkelako, momentu garen geu menpeko izan gaitezke, baina beste batzutan menperatzaile bai. Landaguneko emakume hori, landaguneko emakumea ez dela emakume nekazaria bez, horren arteko ezberdinketari buruz ere hitz egingo dizut, galdetuko dizut, baina subalterno izatea era askotan, ez da? Landaremuko emakumea. Bai, liburuan jasotzen ditut, aipatutako hiru horiek, subalternoak badira, botere hegemonikoaren menpekoak edo, hor ertzetan gelditzen diren horiek, eta orduan, kasu honetan hori emakume asterisko, da hor emakume kategoriaren barruan sartzen den guztia,
eta esan dudan bezala landatarri izatea beste geruza bat litzateke gaur egun, eta elikagaiak sortzea ere bai. Baina hor gehitu ditzakegu, ez dakit, ertz adina menperakuntza lerro. Arraza gehitu dezakegu, orientazio sexuala, eta guzti hori toki baten aplikagarria dena bestean ere baita. Eta honekin bai gehitu nahiko nuke, kuriosoa iruditzen zaidalako nola badirudien, hori, urbanoa dena ero, da oso komplejua eta komplejizatzen dugu eta ñabardura gehitzen ditugu eta nahi dugu fin arilkatu eta landa eremua da alako gauza kompaktu homogeneo bat eta horrez da gertatzen ezer. Eta pixkat nire ustez, bada garaia edo ez dakit jendarte bezala behar dugu baita, begirada hori komplejizatu eta... Landa eremuan dauden emakume guztiak ez direlako nekazariak. Baita ere, bai, eta hori bai lehen komentatu duzun bezala, izan ere landa eremuan dauden emakume gehienak ez dira nekazariak. Bertara profesionalki, nik datuak manejatzen ditut gehien bat, honen abia puntua da Emakunderen formakuntza beka batekin egindako lana. Eta ordan, EAeko datuak ero manejatzen ditut gehiago. Eta azkenean kontua da landa eremuan bizi diren emakumeen 42% ez dauka inungo harremanik nekazaritzarekin. Baina gero, dutenen 70%, 100 handi bat da autokontsumoko harremana. Eta hor jaten gara fintzen, eta bertatik dedikatzen direnak dira gutxi. Zergaitik esan dugu leire ikustezinak izan direla, emakume hauek? Landa eremukoak, nekazariak, pixkat, segia da, duela 100 urte sinonimoak izan zitezkeen bi hitz horiek. Egindako lana ez da aktibotzat jo, esate baterako. Beti izan dira, edo ama, edo alaba, edo... Bai, kontua da, hori begiratzen baldin badugu ingurura ez, azkenean emakume horiek eta asko horiek beti egon izan dira hor. Baina, azkenean, sozializatuta gauden gizarte honek ematen dizkigu joku arau batzuk, ez? Eta orduan, hor, ordezkaritza, ikusgarritasuna, ofizialtasuna, esango nuke, botere eremuak, gizonen neurrikoak izan dira. Eta orduan esaten da, ez da emakumerik, eske, eraiki duzun traje horretan ez da kabitzen. Osea, oso traje zehatza da. Eta gero, hori esaten dugunan ikusezinak edo, eta batez nekazaritza sektorean, hasi zenean duela urte batzuk hori, elkarteak eta sortzen, berriz, botere eremuek erantzuten zioten hori, eta neurria zen oso zehatza, ziren gizonezkoak, adin bateko gizonezkoak, batez ere, eta beste alde batetik ere bai, hori da ordezkaritzaren eremua, eta gero, lanari dagokionez, etxeko eta nekazaritzari lotuteko lanen likidotasuna. Uztot hori dela beste gai bat oso importantea. Osea, gaur egungo erronka handietako bat da ikusaraztea lan erreproduktiboak, emakume hauen testuingurua da hori berbost. Osea, beraiek ziren lehenengoak, beraien lana, etxeko lanen edapen bezala ulertzearena, orduan, klaro, zuk horrela ikusten baduz, osea, oso gutxik zuten beren burua profesionaltzat, ez? Eta oso adibide polita dago, sindikatu bateko ordezkari batek esan zidana, eta zen, zuk bikote batean, bikote gizon emakume, bikote heterosexual batean badaukazu, gizonezkoa gelditzen dena etxean, ez? Edo, ez alderantziz, gizonezkoak kanpoan egiten du lan, eta emakume etxean gelditzen da, eta baditu baratza eta baditu animaliak. Orduan, emakume hori ez da baserritarra, baina alderantziz bada, emakumeak egiten du lan kanpoan, eta gizona gelditzen da baratzarekin eta animali batzuekin, inork ez du zalantzan jartzen hori dela bere jarduna. Eta ustot hori oso adibide argigarri bat izan daitekela. Emakume danok gizartean eskatzen gabiltzena, erreprodukzio lan hori, zaintza lan hori, transmisio lan hori, egiten ditugun funtzio guztiak ez dauzenak, agian eremu publikoan eta fokuaren azpian, baina egiten direnak, erreibindikazio hori, baina esaten zabiltzena, traje horretan emakumeak erabakigunetatik kanpo
geratu izan dira, eta ezinbestekotzat jotzen duzu bai aldarrikapen hori, egunerokuen, euren lana itortzeko ezinbesteko izango da hori bai. Bai, noski, beraiek beren burua ordezkatu ezin baldin badute, oso zaila da baita gauzak aldatzea, ez? Hau bada gertatzen den beste gauza bat ere, batzutan intentzio honenarekin eta beste batzutan nik uste ez dakit, modu torpe batean. Kolektibo bat lagundu nahi dugu eta kolektibo horren gaitik erabakiak guk hartzen ditugu. Oso zaila iruditzen zait hori ongi ateratzea. Azkenean, nork beraiek baino beto, beraien beharra, gabeziak edo dena delako aldarrikapenak zehazteko. Testigantza hauetatik, zer jaso duzu ikerlari moduan, eta esan dugu, dagokizun parteagatik bebai, testigantza hauetatik, ikusten delako aldaketa bat bebai, eta mugimendu bat hauela, eta, alduntzerako, ja badauz ideia batzuk eta bar, mugimenduan dagoen zeo zer, esaten den moduen liburuen bebai? Bai. Zer, mugimenduanek egiten da pizkate referentzia hori hiru bat aldekoz ez, eta hirugarren horri, ze egia da lehenengo lur gainean horretan sortzen dudala leiho bat edo ez, begirada garrantzia handia dauka, eta bertan jasotzen dut niri begirada aldatzeko balio izan didaten koordenadak edo. Zen nik ere bide hori egin dut, ni ez natorremen lekzioak ematera edo beste bat. Eta bigarren zatia itzalazpian horretan dela pixkat, bosgorailu funtzioa betetzen duena, ez, beraien testigantzaketan astuz. Azkenengo horretan, mugimendu horretan, edo atal hori, oso beharrezko iruditzen zitzaidan, ze uste dut askotan gelditzen garela argazkian. Eta ez, dena dago bizia, kolektibak biziak daude, emakume hauek egon ziren, baina badaude, eta esan nahi dut. Uste nuen oso beharrezkoa zela, azkenengo atal hori izatea zerbait, ez noa esaten propositiboa, baina behintzat ez izatea itxiera estanko bat. Eta orduan hor, bai jaso izan ditut, ez dakit, nabari diren mugimenduak edo, eta baita ere, interpelatzen dut, ez dakit, jendarte osoa, ulertzen dudelako, genero ezberdintasunaren gaia emakume hori bakarrik ez dago kigun bezala, emakume hauen egoera ez dela beraiei bakarrik dagokien zerbait. Benetan ere funtzio sozial ikaragarria betetzen dute, oso funtzioskoak dira, ez gara enteratzen, baina oso funtzioskoak dira. Gaur egun, kriston zaurgarritasun egoeran gaude elikadurari dagokionez, baina bada begiratzen ez dugun beste zerbait, ez? Nik ikusleeri proposatzen diedan ariketa da bihar mugak itxiko balira zer gertatuko litzateken, eta orduan ze lanbidek izango luken prestigioa eta ze ezagutza bilakatuko liratketen funtsezko. Eta orduan interpelazio horretan edo, baita adibidez ekartzen ditut sormen disiplina ezberdinak. Eta azkenean, berrikuspen komendatu duzu lehen, ez? Badago berrirakurketa bat egiteko beharra, ze da kolektibo bat gelditu dena hor limbo baten estereotipoaren eta ez ezagutzaren artean. Eta ez dago gaurkotua, eta ez dugu asmatu oraindik. Ez dakit, aurkezpenetan eta egiten dugun ariketetako bat da hori, ez? Pixkat galdetzea eta buruan nekazari emakumea etorri eta jente askori etortzen zaio zuri beltzeko argazki bat emakume nagusi batena baserri baten aurrean, ez? Gaur egun hori errealitatera nola trasladatzen da, nortzuk dira gaur egun nekazari emakumeak. Eta orduan, guzti horretan, berriz ere sormen disiplinak, errelatoak dauka itzelezko garrantzia, eta errelatoak izan behar du konplexua errealitatea den bezala.